Nik uste dut proiektu hau oso ederra dela. Egin behar dugu ezauzia pentsatuz Euskal Herrian, Euskal Herri osoan da. Euskal Herri baita kanpokoan ere, baita munduan barrena dagoen beste Euskal Herri horretan. Salgai zarri zuten pondutik, pentsatu ginen gaztelu hau herriari behar zela itzuli eta herri proiektu osoa tin behar zela unen ingurian. Etxauzia egunez egun zabalagoa den herri proiektua da. Eta gure eskualdean ekonomia, hizkuntza eta kultura biziaraztea ditu helburu eta hortan ari gira lanean. Historioa gure gibelean da eta orain da guri biharko historioa idaztea denek elgarrikin. Etxauzian afartaren etxea horrengatik da lanean ari eta espero dugu denen laguntza horren gauzatzeko.